Agirre berriro ere, eta berrak hartuko du hitza. Lau urte dira bai, Donostiak apustu sendo bat egin zuela. Politika beste modu batean egin nahi zuela esan zuen, herritarrekin egin nahi zuela zuzenian, gertutasuna eta gardentasuna erakutsiz. Ezkerretik eta gure herriaren eskubideak defendituz. Anistasuna eta berdintasuna oinarri hartuta. Ta batzuei ba gobernatzea tokatu zitzaigun. Eta batzutan galdetzen diate, aber luze egiten dan, omotza egiten dan, eta bueno, bizitzan bezala, ni ustez momentu hasi osoa badaudela, batzutan oso luze dela esango nuke, beste batzutan ziztu bizian pasatzen dela, ze azken finean uneak gogorra badaude, baina egila da gehienak, zoragarriak eta onak eta politak izaten direla. Eta denbora honetan, bi urte eta erdi pasiak, ba, nik esango nuke asko ikasi deula. Gauza batzuk ez genitu nik hasi beharrik, berezkoa ditugulako, bai gobernukideak eta hemen gauden denok. Berezkoa genuen gertutasuna eta gardentasuna ba, beharrezkoa diala bizitzan eozen gauza egiteko eta baita ere gobernatzeko. Eta berezkoa dugu politika herritarrekin egin behar dela, bagenekin. Eta bagenekin herri antolatua, herri bizi badala. Eta herritarren parte hartzea dela, erraminta ezin hobea gauzak ondo egiteko. Eta ikasi dugu, zailtasunaren aurrean, traben aurrean, indartuta atera daitekela. Eta indartuta ateratzen ari gera. Eta zailtasunak eta trabak aukera paregabeak bihurtu daitezkela eta bihurtzen haren garela gauza berriak egiteko. Eta gila da krisi garaiak daudela, errekorteak, beste gutxitako zorrak, egunero entzun beharreko astakeri morgoska bat, eta danak gainditu ditugu. Ikasi dugu ere, bagenekin kontraesanak asko daudela bizitzan, eta ikasi dugu gobernatzen ere tokatzen diala kontraesan horiek bizitzea. Baina ikasi dugu, kontraesanak ez dutela hartutako norabidea aldatu beharrik. Eta instituzioetako lana eta kaleko borroka osagarriak izan daitezkela. Donostia eta Euskal Herria berraikitzea arlo askotan egin behar dela. Ikasi dugu gobernatzea erabakiak hartzea dela. Mota guztietako erabakiak, batzu zailak, beste batzuk errexak, batzu gustokuak eta beste batzuk ezain gustokuak, baina beti aurrera begira. Horrein dela demora gutxi, bilera batean, urarteko bilera batean, bilera tentzo itako batean, gutako batek esan zuen, bueno, ba, erabaki jartu beharra dago, gertatzen dena da batzutan, ilargila seinalatzen deunean behatzekin, ba, batzuk behatza behatzen dutela, baina ez dugu aztu behar aruntzago begiratu behar deula. Nora bidean undagon eta urrutiago begiratu. Eta tokatzen zaigu, erabakiak hartuta, beti noagoazen, ondo jakinda. Eta badakigu, denentzako gobernatu behar dela, gura ardura da. Baina ikasi dugu, hau indaitekela koherentzia mantenduz. Eta ikasi dugu, konstante izan behar dela, hemen lana bestela ebagenekin baino, egunero egin behar dela, euskila egunero atatzen dela, gaur behintzat earki atera da, eta ekaitzata geho normalian atertzen duela, beti atertzen du. Eta ikasi ez, egiaztatu dugu, egin daitekela, posible dela. Eta herriak ikusi duela eta sinisten duela guendala urte, lau urte egindako apustuan. Eta benetan, hoxe izan da guretzako, eta da guretzako importanteena. Baina egindako guzti hauek, ez dira egin bakarri gobernu honeko lan nahizuelako edo alkate honeko horrela nahizuelako. Hoidanak egin dira eta egiten ari gara zuei esker. Donostia azken finean da protagonista. Ez euki zalantzarik zuei esker egiten diela egindakoak. Edozein gobernuak badaki herritarrak atzeti behar ditula. Eta nik esango nuke atzeti baino hobe aldamenean eukitzea. Hori bai, eta orain piropo bat utziko jazue, ze benetan hiri honek daka kategoriko gobernu bat. Hemen ditugu Nora, Nekane,
Jon ezin izan du etorri, Josu hemen dago, Naiara eskontzen ari da udaletxean, Asi, ezin izan du etorri, Nerea, Ricardo, Javi, eta beste, hainbeste jende, eta jende asko eta asko lanean egun hori bili dana, bai udaletxe barrun, eta bai noski herrian, hirian, zati zuetako asko eta asko lanean ibili zate, eta lan hau denon artean egiten da. Guk aurpegia jartzen dugu, baina egunero lan egiten dugunean, badakigu elkarrekin egindako lana dala egiten dugula. Eta horrela bizitzen dugu, eta horrela bizitzen jarraituko dugu. Eta egungo egoera zein da, galdetzen dute. Eta nik erantzungo dizuet, egoera dela zoragarria. Itxaropenez betetakoa. Behin bidea markatuta, hortxe dugu, zabal-zabalik, gure aurrean. Eta esan genuen bezala, gu gelitzeko etorri ginen. Eta gaur, esaten dugu, bidea egiten jarraituko dugula hurrengo urtetan ere. Egon zaitezte, ziur. Aldudan ondoen, egingo dudala. Horrela saiatu naiz orain arte, horrela egingo dut hemendik aurrean. Hanka sartuko dugula jakinez. Baina norabidea ez dela aldatuko ziurtatuz. Eta baldintza bat bai jarri nuen eta jartzen dut. Bidea elkarrekin egitea. Gobernukideak bai, taldekideak ere bai, baina zuekin, guztiekin. Bestela hau ezinezkoa da. Horrela bada. Elkarrekin iten bali madeu, aurrera, lortuko dugu. Animoak, denok lanera, hiri hau eraikitzea, gora zuek, eta gora Donosti!